alde batetik, hemen alboan, Agustin Agirre, titulo luzedun personajea, ikaskuntza metodo eta prozesuen ikerketa arloko koordinatzailea. Egiten duen izenaren luzearen proportziokoa da euren dana ere. Soldata ere bai. Eta bere atzean dagoena eta ez horregatik, atzean egon beharrekoa, altxatzen ebaki eta gaina protagonismo hartzen, Iñaki Telleria, E3-nak ikaskuntzarako saileko koordinatzailea. Tanden honek, baduka zesa, zer egin eta zuekin partekatu nahiko luke. Eskerrik asko, erose moduz, izen luze horrekin horrela dago dugu, eh? Ama oso minutu bakarri dira beste guztia, eh? Nei gua da horrekin. Bueno, lehenengo eta behin, bene-benetan eskerrak eman. Eta zorionak, EASOko talde guztiari. Eskerrak eman, hau, bueno, harik uste, ekimen oso interesantia dela, eta holako gauzan martxan ipintzia kriston lan ekartzen du. Eta beste guztientzako, ba, partekatzeko aukera proposa ez. Eta zorionak eman, ikustet, gaur ikusten den eskampo ere, ba, lan zendua dozelako egiten, beraz, benetan eskerrak. Eta gero, beste komentario txiki bat nenuke egin, torri zait burura, lehen egon diene hemen olako izen, konfusioak izenak egin, da ez dakiz egin, teknikako zuzendaria dela, eta ez tala, eta horren atzetik gauza oso, ikustet, benetan gauza ona daude. Olako konfusioak nun egoten dira, benetan taldera daukagun lekuan, benetan ekimen desberdinak alkarrekin lanean erraz ibiltzen dira lekuan, ba, olako kakostarteko konfusioa sortzen dira, baina seguru asko ba, benetako giro hori dagoelako ez. Eta azkenen gauza, hiru transparentzia uste direla bakarrikan, nik moetxu ustenak, horrek komenta horretikan, bai, azken gauza esan behar nuke, nik uste dut hemen, komentako dan guztionen atzetikan, dagoena dela, benetako elkarlanea eta sare lana egiteko itxura lanbideziketan daukaguna. Askotan, igual, gau ez gara konturatzen ere, ba, zelako normalidadiakin, da zelako errez lan etxen dugun, ikastetxe konzertuak, publikoak, ez dakize, badakize, tokatzen gani ikesko kompetentzia eta ere bai, baina lan egiteko erabri, eta hori da benetan, ba, nik uste daukagun, ba, nik esango nuke indarrik handiena ez. Eta honedan barruan, etasi, antzun mozen duen, hamaika aldiz, eta labur esplikatuko dugu, behintzat zein den horren helburua eta norabideak. Honekin ez dut jardun gau, uste dut Jorgek nik uskat behando jatu nahiz, baina honen inguruan nikua aipatuko zuela, segura asko etorkizunan hundi datorren daba, hori, ja, askotan entzun dugu zerate, berriz aurrera egingo dugu. Eta aurrera egite horretan, guretzako hau bai da garrantzitsua. Eta hasi, etekin handiko zikloak. Beste olako izen duze bat, nahiko konposio izan daike batzuntzako, beste batzuntzako ez dakizean, dena dela. Utzi pakian izena, eta gazen horren atzien dagoen edukia ez. Eta edukian, baki bat daukaguna da, benetan lanbideziketaren planteamendu honetan eta lan egite honetan helburua da gure enpresa, antolakuntza eta horrek guztien kompetitibitaterako lagungarri izatea. Eta lagungarri izate horretan, benetan, kontestu guztia aldatzen dago, danon ezagutzen dugu hori, eta gure erronka bene-benetako hor dago. Eta horren atzetik badaude, ba, askotan egon gaitezke hemen, kompetentziak biguina direla, zeharkakua direla, ez dakiz, direla, baloria direla, hainbat gauza. Baina bai, badakiguna da horren atzetik dagozen, esango duke, ezaugarri batzuk danok etortzen ezkigu burura. Eta zainkapen asko egon arren, seguru asko, galdetuko baino, profesional hon batek, esan dugu, edozein gainan, profesional hon batek, bere egitizunetan zer behar du, ba, seguru asko teknikoki jakin beharko ditzu, eta gai izan beharko da gauz batzuk itxeko, baina inguruan daude beste mordoa. Inguruan daude beste mordoa, eta gabi zen, planteamendu honekin, hori nahi dugu landu. Hori nahi dugu landu, teoriatik hartan. Gela nazartuz, eta ikastetxe guztion artean, hor lan bat eginez. Lan hori, hasi ginen, ondala sortzi urtea. Eta lehen aipatu dira bidea batzuk hartuta, ondala sortzi urtea hasi ginen, eta lan egin esan, gehien bat irakasleekin, irakasle soltiekin lehenengo, gero taldetxuekin eta bat, baina ikuste esan, ba, inpaktua lortzen genduna, ona izan egin oso mugatua zela. Eta horrekin ja, ondala, ondala ja, laburte, ba, ia, ipin egin duen, ba, oina, lau hitzetan, aipatuko dudan, planteamendu hau, ez?
palaugarren lanbiziketako planakin, batera, eta honen inguruan dagoena zer da, guretzako oso garrantzitsua dena, eta asko laguntuz, azken finean izketan galdena da, metodologia o aktibideak egiteko era aldatziari. Urte askotan egin dugu era batera, lanbiziketan deitzat, eta guk hortzaz iztegin godu, eta era horrek oso enbait zonak eman ditu. Orduan, oain aldatu behar dugu, segura asko ez gaizki egin dugulako ez, alderantziz, nahiko ondo egin dugulako, behar dugu aldatu, hobetu, egokitzeko. Orduan, oinarri, gauden oinarretikan eusten da. Eta horretarako aipatzen dudan bezala, olako kontekstu orokor badago. Eta hor, ez ditu ba, estudia inundik inora enpresa, gero eta protagonismo handia daukate, eta zer ikusia handia daukate, baina ikastetxera osotasunean sartuta, nik esan duke, oguk esan dugu, lau atal honek oso garrantzitsua direla, eta muinean daukagu guk esaten duena, ba, erronkako, ba, olako, metodologi kolaboratibo bat. Bueno, horre ezein horren ez da importa, erronka, problema, proiektu, hitzetan ez dugu nahi galdu. Baina bai, zerbait, zentzu ematen diona, eta horren inguruan, montatzen dana, ba, ziklo bakutzak, berat dituzten, jarduera, desberdinak. Hori bai, guretzako da garrantzitsua. Eta aurrera amaterakoan, lehen esaten duen bezala, nahi dugu osotasunean hartu, bizkat lehenengo zikloaren taldea, eta gero ikastetxo osoa. Eta horretarako, lau ezaugarri garrantzitsua. Lehenengoa, erronka honek diseinatu behar ditugu modulo artekoa dira. Aldatuko dut, ez da oain arte edo tradizionalki egin izan dara moduloka, asignaturaka, gure kasutan moduloka etxen dara. Irakasle bakutza behar modulua. Ez, gu planteatzen duguna eta zirmen lanian da bizena, egite dutena da ikusi titulo bakutzian zein diran jarduera oinarrezkoak egingo dituztena pertsona horre gero ja euren lan munduan, eta hortikan diseinatzen hon, hortikan hon montatzen behar diren erronkak, ba, kaso batzutan, bi modulo egingo dira tarteko, beste bat deniru, baino behin bat, hori ez da problema, baina bai, abia puntu hori hartuta, eta ez horren beste, irakasle bakutzak behak daukan modulo eta ditxu norduak. Eskanean, ateatzen dira horreke, dudari gabe, baina abia puntua oso garrantzitsua da guretzak. Eta hori zein egin aurrera ematen dute? Ba, hemen dago, benetago kakotza. Eta da, irakasle taldea. Gero, irakasle taldea esaten dugunean, ba, irakaslea eta talde lana, ba, teorian, bai, praktikan, ez dakit txalkarrekin behar izan dira, eta ez da erresa. Baina benetako kakoa hemen dago. Eta dudaik gabe, gainea, seguru askoa gozoengo gara, talde lanaren kompetentzia, ogaitasuna, izango dela garrantzitsutako bat, gure ikasleengan. Ba, uste dugu oso zaila dela gure ikasleak hori benetan garatzia, geuk, ez badugu benetan talde lana egiten. Orduan, talde hau da, aldanik eta txikiena, zenbaki txikiena, gai dena, ziklo oso bati, lehenengo eta bigarren urtekoei, ba, eman dira zaien, ikasgaiak, eta dinamizatu behar diren erronkak lantzeko lan. Ero, esaten dugunean ere, honek izan behar dira autonomoak, taldea bakarrik ez, izan behar dira autonomoak, bere kudeak eta bere gauza emateko, eta hor sartzen gara ja, bero, ba, ikastetxean antolakuntza. Ikastetxean antolakuntza oso, ikastetxean dira oso ondo antolatutako ba, erakunde batzuk azkenean. Eta, klaro, guk esaten badugu, irakasle honek, beraiek kudeatu behar dutela, beraien ordutegiak, beraiek kudeatu behar dituztela, ba, beraien baitza rekurtso dituztenak, eta tokatzen zaiena, eta muga barruan direla. Baina, ordutegiak eta gauzak egon behar dira, helburu honen menpe. Eta ez, alderantziz. Bai? Orduan, klaro, ez da ditzen den ikasketan buru zen batza duten, o egun datuak, gongo zaretenagoa bat, baina, olako gauzeta ez esan, hasitakoan, izardiak atratzen nazten dira. Baina benetan, hori beharrezkoa da. Eta lehen aipatu da ere, gelak eta egokitzen zutia, zena, kontestu egaldatu den behar dira, ikusi duen argazki euro oso zarra zen. Baina, pixkat, txukuna hoa bizan dare, ba, gaur egun ez dira, asko diferente, hoa, gela gehienak, ez? Ba, horre badago bila proposan bar, eta ikastetxe asko, ba, daude, ba, benetako aldaketak egiten. Eta, laugarren atala, berdin garrantzitsua dena edo ia gehiago da ebaluazioarena. Gaur ez gara hortaz mintzatuko, baina lehenengo jardunaldi hartan aipatu da, ba, ebaluazio formatibo bat, aipatu dira gauza asko planteamendu honen atzian daudenak eta benetan garrantzitsua dena. Eta bakar bakarrikan beste bat eta da, honekin hasi ginean orain dela lau urte, bost ikastetxetan, bakoitzan ziklo baten, urtetik urtea fundagora, eta gaur egun bagaudeia egun da berrogetari ziklotan implantatzen. Gauza diran bezala esan da, danak daude zeharro implantatuta eta primeroen martxan? Ba ez.
asko bai, eta bestiak direan. Baina, beste gauz bat bai nahi nukea, aipatu, eta datuak hor daude, baina hemen dikan kanpo aipako dizuet hau, zehatik anuztet oso esango garratxoa da. Honekin hasi ginenean, oen dala urte batzuk, hogei bala honeko lehenengo taldia lortzeko, formazioiteko, isixea mehatzuk egun dira zenean. Eta zaude laguntzak. Bueno, ba, pasaren urtean adibidez, 120 plaza formaziorako jarri ditu zen, eta isa 300 apuntatu ziren. Zaten egin, bueno, ba, urten, ja, 350 plazakin ekimena zabaldugu, 700 persona pasa apuntatu dira. Irakasleak, nahi dizeketakoa. Eta dena, daude arratzaldez, ez dago laguntzarik, beraz, ikustet, benetan, eskertu behar dugula eta rekonozitzu behar dugula, irakaslegoan, ba, sortzen ari dan, ba, metodologia aldaketaren inguruko, ba, olatotxo hori, ez? Eta aurrera, ingo dugu, orduan, etiken inguruan egizte izango, bestela, ridikulu ingo dut, orduan, nahi dut, Iñaki Kortaz adultzia. Bueno, ridikulu hartu dut uste, baina, lehen gara, ba, nire esparroa bintzat bada hau, eta, kantokatzen zaitu. Eta, azteko repaso bat, eta, hemen, openi asko ikusi ditut, gurekin rekorreio bat parte hartutakoak, ez? Eta nolabide azaldu nahi nena bazen, gaitasun digitalen inguruan lan egitea, ez dela zerbait egon batetik besterakoa, edo ez dakit nola okurritzen zaigun, ez? 2010ean, azten gara dutasun teknologikoaren inguruan, ereduaren inguruan, Xantirekin batera, berritzeudunekin batera, hor bost esparrutan banatuta zegoen eredu hori lantzen, gero azpiegiturak eta irakaslegoaren gaitasun digitalak erori intzian, edo behintzat etzian publikatu. Hartu genuen irakaslegoaren gaitasun digitalen esparru hori, UNESCO-ak bat zeukan hor Digital Literacy Education hori, saiatu ginen ikaten sustatza hientzako mapa bat sortzen, prestakuntza egin genuen, hortan ari ginela ditxkon jaiotzen da, 2013an, Ipspunik esan dut bezala. Jaiotzen da, eta bueno, bagun nola lan hortan ari ginean, zertarako jarraitu gurpila berraz matzen ez, norbaitek lan hori egin dugunean ez. Bide hortan, Maiterekin, Intefeko eredu atea da, bueno, eredu ez batu genituen, jende askorekin egin ginean, Ikaros atera zan hor tarte hortan, behin batera, 2015an, autobalazio bat luzatzen da ikastetxetara, eta lehenengo mailako 1,120 ikaslek egiten dute autobalazio hori. Kosta egiten egon pixkat, gure guztia dinamizatzea, baina hortxe emaitzak, horrekin batera paraleloan teknikan baginen ja Future Classroom Scenarios izeneko proiektu bat martxan jartzen, nola txertatu ikasleak ikasgelan. Ikanoseko autobalazio hortatik, emaitzak ez, lanbidezik edadeko ikaslearen metaprofilia diseinatu genuen. Zer izango ditzake, gure ikasle baten perfil meta, gaitasun digitalin dagokion ez, eta azkeneko urtetan ja, eta zi proiektuarekin guztizko integrazioak burutzen da, ez? Eta horrek ematen dugu, jokatzeko bestelako zelai bat, ez? Eta zelai horretan nahi bat erabaki hartzen ditugu. Ikate dinamizatzaia edo sustatzaia ipatetan nahi batu da, baina saltoak egiten dugu. Eta zi zikloak batxe jartzen diren ikastetxetan, ikate pedagogoaren pedagogo digitalen figura txertatu egiten dugu. Dinamizatzaia ez gain, dinamizatzaia gain, erabiltzaia, plataformak, arazoak, pedagogoa, ikateak, ikasgelan txertatzea. Bai, aprobetxatzen dugu momentua, eta salto bat ematen dugu. Eta zertan azten gara lanean. Azten gara biltegi digital batetan lanean. Eta ziren inguruko, da, aldaketan metodologikoaren inguruko guztia, biltzen bilduko luke, biltegi horretan lanean, ez? Eta batez ere, gaitasun digitalen, atal espezifiko horretan, uru belarri, ba hemen ere, taldekide ditu da, Koldo, Inigo, eta Erireki bateta, ez? Pazten gira hartzen, boste ambitotako edo boste esparrutako marko hori, ditxon, hogeita bat kompetentzia, eta azten gira kompetentziaz kompetentzia, jarduera digitala proposatzen. Jarduera digitala, erraixak, lehenengo bat punto hiru gaitasunari dagokionez, informazioa bilduta horrezkuratu, maila ertainean, gure perfil meta horri begira, hortxe, jarduera pare bat proposatzen ditugu. Jarduera oso simpleak, kasu honetan, nola edo interneteko bide edo esteka interesgarriak, era egonki eta ordenatu batean gordetzea. Bai? Simplea. Batetik, aukerak ematen ditugu, ez? Hitz egiten dugu, bumbak. Hitz egiten ditugu, markabe sozialak. Bai, maila ertaina egizteko, baina behiduenak ere badauka maila horrenatura
iristea, bai? Azaltzen diegu irakasleei nola landu jarduera hori eta zi kontestu batetan, erronketan, bai? Eta erronkako zein pausotan, imaxera zintzakeko, bai? Erronkako zein pausotan planteatu ezake horrelako jarduera, bai? Eta hontan, pasa genuen aurreko ikasturtea. Eta ikasturte hori pasata, askotan gertatzen zaigun bezala, inigok askotan aipatzen du lapabesiz, polakarisiz. Eta hori ekidin behar dugula, eh? Eta azkeneko astetan ikusiet, Martin Luther Kingekin horako esaldi oso oso potolo bat, eta esaten du, if you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, keep moving forward. Dai, beti aurrera. Eta gomba, beti aurrera. Ez dugu egin gogo, ez dugu korekin gogo. Baina, beti aurrera, ez? Eta kontestu horretan, azte gara antolatzen lehen urtean egin dago lana. Igual lehenengo ataz egin berrekoa lehen urtean. Baina, aurte egiten dugu. Hortxe markatzen ditugu gure erronka, gure erronkaren pausua, angorat, eta ben, bost esparruak, hogeita bat kompetentzia. Oraindik, ditxo bat, lehenengo bertsioan oinarrituta. Tokatuko zaigu, hori ere egokitzea. Eta azten gara ikusten, baina defizientzia bat dut, ikusten dugu, erronkaren pauso, lehenengo pausoako ez daukagula jarduerarik. Eta hainbat gaitasunetarako ez daukagula jarduerarik. Zer gainontzeko guztietarako, baitugu ja jarduera konkretuak, simple-simpleak, manualekin, estekekin, irakasleak hartu, aztertu, eta ikasgelan martxan jarri ditzak. Bai? Eta urtean egin duguna da antolatu eta ja lehentasunak markatu. Lehenengo erronketan, zein jarduera digital landu ditzazkeen. Bai? Eta, bueno, lehentasunen handiagu, informazioko arloko hainbati, azkenan erronka guztietan errepikatzen diren momentu batzuetan egin daitezkerako, informazio daukiak partekatu, kanal digitalen bitartez kolaboratu, edukien garapena eta datu pertsonalen babesa. Iruditzen zaigulako ikasturtea zeran egiteko oso interesgarria diren jarduera. Eta ez hori bakarrik, bestelako teknikako beste arlo batzuetako lankidekin batera definitzen ditugu zeharkako gaitasunak diren gaitasun digital horientzako errubrika batzuk. Bai? Set erramintan gero kargatuta dihoazten errubrika batzuk. Argi daukagu perzertziotik oso urrun dela, errubrika. Oso urrun. Ze gure ikuspegitik perfekzio hori litzake ez, hogeita bat kompetentziak eta horien inguruko errubrikak itea. Baina egin degula da, esparru bakoitzeko errubrika bat maila ezberdinetan. Baina ez den gera ia lantzen eta gaitasun digitalak presente jartzen ditugu ikasak. Bai? Eta behin bagerokan bideotxo bat ikasgelen inguruan, baina ez dakit denbora ez dola momentu. Jarri zazu, jarri zazu. Ezin ezkoa da aldatzea beti berdinea egiten bada.